quedar y con quedar partirse, partir sin alma, ir con alma ajena, oír la dulce voz de una sirena y no poder del árbol desasirse, arder como la vela y consumirse, haciendo torres sobre la tierna arena, caer de un cielo y ser demonio en pena, y de serlo jamás arrepentirse, hablar entre las mudas soledades, pedir prestadas sobre la fe paciencia, creer sospechas o negar verdades, es lo que llaman en el mundo ausencia. Atsekaberturik gaude, amorraturik. Naiz eta jakin heriotza aurrez ikusi daiteken absurdo bat dela. Halaxe sentitzen gara gu ere, gaur hemen. Amorruz beterik egin nahi dugu oiu. Utzi diguzun ausentziagatik. Matura i caica a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles, aquí tan estimat, quan guanyem el combat. Na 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 na.
Arratsaldeon denoi. Qui canta als mals espanta. Los males se conjuran cantando. Eso decimos en catalán siempre que vienen maldadas o que llueven chuzos de punta. Pero el nudo en la garganta esta vez da afonía y casi afasia, porque ¿cómo cantaremos esto? ¿Y cómo afinaremos este zarpazo? No la besten da au. Era sábado, fue domingo, y el lunes Sabino Ormazábal Erola se nos iba de repente, inesperadamente y antes de tiempo. Pero nació canturreando, cantando ha vivido y se nos ha ido coherente hasta el último suspiro y el último requiebro, tarareando en Ikatz Kalea. Seguirá cantando, porque siempre afinaba y siempre afinó, abriendo grietas en cada muro y caminos en cada vacío. A Sabino volveremos, y tanto que volveremos, y no solo por nostalgia, también por necesidad. Sabino, el desobediente persistente, el antimilitarista de fondo, el insumiso infinito, el ecofeminista arraigado, el ecopacifista desbordante, el ingeniero silencioso, callado, humilde, inteligente, paciente, el ingeniero silencioso de puentes y caminos por los que transitamos hoy, incluso sin saberlo todavía. La persona cansada de tantas violencias, pero que nunca se cansó de sabotearlas e interrumpirlas y probar de pararlas. Hiroshima, Guernica, Kiev, Gaza, Palestina, gerrarik ez inoiz eta ez inon. Sabino esango luen bezala, saiatzen segitu behar dugu, Euskal Herrian euskaraz Martxelo Otamendi maitearen itzulpenarik. Narrazioan borroka ez adiorik, Sabino bera parafraseatu behar dugu parke honetan bertan. Mariano Ferreri agur ezazionean, hemen eta orduan eskatu zuen, sekula gertatu behar ez duten agurretan, albiste ofizialen ohiko titularra aldatzek proposatu zuen. Eta guztiak hankak gora jartzea dolua ospakizun bihurtzeko. Mariano bizi izan da, hori da albistea esan zuen orduan. Sabino Ormazábal Erola bizi izan da, hori da albistea. Maitasuna, humorea, errespetua, Sabinoren edabe garaiezina. Kantu bat gara, memoria insumisoak ez zuen segundo bakar bat erabea izan, hainbeste partitura kolektiboaren abesti korala abiatzeko. Sabino beti etxea izango da, euskal etxea. Maxabel, Markel, Garazi, Manes, Nora, Martin, Josune, Mikel eta Miren. Euskal etxea, euskal hiria, euskal herria. Baina baita, Soto del Real eta Navalkarnero espetxeteak ere. Eginezko iritzia, Sumario 1898 desobedientzia zibilaren aurkako pieza kafkianoa, Silencio en la sala eta kamiseta bat, koskoetan den Kafka, agutere patentia nuestro. Aurki utzak bulebarren, itxoiten godot, itxoiten bakea eta justizia, Antigona, Euskal Herria. Bakea xuxurlatu zuen eusko herritarri. Tutera, 1979, bertan zuzenean, Gladys del Estado, atzo, gaur eta beti. Ekologismo soziala, eguzkiren zitzaletatik Zumalaberen Pantera arrosetara, eta Lemoiz, Bardeak eta Urdaibai. Herri mugimendua eta autonomia soziala eta solidarioa, Jakuz, kaleko afari solidarioak, edo kapitalismoa harrapari humiliatzeaile eta zuntzitzaile, batzen aurkanko egunerako mila alternatiba demokratiko. Egunkariaren itxereari gaur egun arte irauten dute kantajorekin erantzun zenioten. Argituz, sufrimentu guztien mapa amaitu gabea, ahantzuraren zoko eskutuak eta beste etorkizun posibleak. Gau baten, Sabinoren etxekotea jo, eta semea esnatzera joan zenean, esateko berriro haren bizal zebiltzala, polizia beraren gana eraman zuen.
Sabino, atxilotzera zetozen, garzon, zein bestala, que volan aquesta gent que truquen de matinada. Orduan esan zen August Matamala abokatuak. Lehen da bizi armarik gabeko terroristaren figura asmatu zuten, eta aurki terrorista bakezalea asmatuko dute. Kafka Berriro, prozesua zigorra zen. Disidentziaren aurkako milaka ostiko, tartean berak jaso zituenak. Santu handiaren arrazoiarekin orduan ere, kantuz fratuz zuen. Instrumentuak eramango dituzue, baina sekula ez duzue musika garaituko. Baina sekula ez duzue musika garaituko. Itaka Berriro, seguiremos. Kantatzeari inoiz utzi ez dion herria hiltzen ez den arren, gaur negar eginik kantatzen du. Juan Carlos Itzagirre, esan. Baita ergalden katalanak ere kantatzen diote, inor posible ikusten ez zituen zubiak irudikatu eta eraikitzen zituelako. Zabien beti izango da, erdian jartzeko arte iraunkorra. Mundu guztiko erdibideetako erdibide guztietan. Eta horregatik segitu beharko da desobidetzen. Eta biliak zabal-zabal kantari. Zailena denean batik bat, izuak beldurra eragiten digunean, isiltasunak tentazioa jartzen digunean. Geure buruari ere desobeditu beharko diogu. Ez dakit oraindik zenbat galdu dugun, agutzuko, zorritzarreko, astelehen honetan. Baina badakigu zenbat irabazi dugu denok, berarekin. Horrela da, bai, ez badugu dena esaten, ez dugu ezer esango. Gogorra izango da, labirintikoa, Donostiara itzultzea, eta ez aurkitzea bera alde zaharreko zoko batean. Grándola Vilamorena, en cada esquina un amigo, en cada rostro igualdade. Baina beti edudiko dugu xirimiliaren ziurtasuna. Sabino baterako abestuko dugu urrengo kanta. Pirinioetako alde bateko zein besteko edoizen bazterretan esango dugun urrengo poema. Erran nahi baita, Mario Benedettiren bertso, haiek hain zureak egin segituneak. Cantamos porque somos militantes y cantamos porque los supervivientes y nuestros muertos quieren que cantemos. Arrapa gaitzazu beti, Ormazabal. Arrapa gaitzazu beti kantari. Bizitzaren kolopiloan eta borrokaren zareetan zuri kantantzet segituko dugu, Sabino. Uturnaren afe. Beti artesano, tastimen. Maite zaitut, esperantzako kondenatua. Kantatzen segituko dugu eta kantatuko diogu haizeari. Abestia zara jada. Abestia zara jada, Sabino. Arratsaldean guztioi. Nik aipatu nahi ditut hirugai nire ustez azkenengo astean aipatu ez direnak. Eta nire ustez hori ere tortura zaio. Lehenengo gaia da Sabinok bazuela sensibilidade feminista. Bere sensibilidade feminista ikusten genuen bere ikerketa egiteko moduan. Bere ikerketa metodoa badakizue, super zorrotza, super fina, azken datua lortu arte, azken jendearekin hitz egin arte. Eta berak, bazekien feminismoak esan du azkenengo denboran, Euskal Herrian violentzia eta gatazkak esangura estua duela gaur egun. Eta zabaldu behar diogula, eta sexualitatea, violentzia sexuala eta genero kontuak ere hartu behar dira kontuan, eta berak ere hori egin zuen, ikusten dugu adibidez Errenteriako kasuan, ez da nola jasotzituen kasu guztiak oso sensibilidade feminista zuen, ikusten dugu bai bere azken liburuan, ez dakit ikusi da zuen, nola horri emakumeen izenak aipatzen ditu atentatuak eta lako kasuak aipatzerakoan nola jasotzen ditu bai emakumeek esaten zituzten gauzak emakumeen adierazpenak, eta horri deitzen dio sensibilidade feminista. Sabino bazekien mundu mistoetan egoten, bazekien egoten emakumeekin lasai asko. Nire galdetzen didatenean, baina norain behar dugu, egon behar duzue gizonok lasai asko, ez da gehiago behar. Sabino bazekien emakumeekin egoten lasai asko,
baina bazekien ere gizonen munduetan kritikoa izaten. Adibide bat emango dizuet, aspaldi gertatu zena, halako gauzak oraindik ez zirenean. Normalak bera deitu zuten plataforma baten lehenengo bilerara, eta heldu zenean ez egoen emakumerik. Eta esan zuen, hemen ez dago emakumerik, nik emakumerik ez badago banoa. Eta lortu zuen hurrengo bileretan emakumeak deitzea, horri deitzen dio nik sensibilitate feminista. Hemen gauden emakumeak eta gizon batzuk badakigu gizonen munduek Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ze boterea duten, ze boterea duzuen, ze presentzia duzuen eta ze zaila den botere hori kontrolatzea, botere hori neutralizatzea, bere ekarpen txikiare egin zuen maila horretan Sabino eta eskertu behar zaio. Bigarren gaia aipatu nahi dodana, aipatu da asko azken astean zubiak egiteko zuen abilezia, eta hori argi dago, baina nik uste dut horrekin batera bazuela beste ezaugarri bat oso importantea dena ulertzeko bere politika egiteko eta ulertzeko modua zen politika maila guztietan. Bera zen, nire ustez, taldeen zaintzailea. Hemen ere egongo izan balitz gaur, egongo zen taldea zaintzen. Aber nor jesarrita egon behar duen, segratatu behar da jende guztiari bat, edo zerbait eskatu, eta alboan ez bazen den telefonoz deitzen zizun, zuzenean, telefonoz. Mariluz, hau. Zergatik aipatzen dut hau. Gaur egun, guztiok izango zarete konstiente nola egiten dugun, zurekin hitz egin behar du telefonoz, noiz geldituko gara, ez dakizen bat WhatsApp, elkartrukatzen ditugu, baina parkatu, baina bostetan, seiretan, gero egiteko 3 edo 5 minutuko deitxo bat, zenbat prolegomeno. Sabino zen horrelakoa, Sabino zuzena zen, deitzen zizun eta kito. Eta nik uste dut horrek ere erakasten duela, zuzentasunak erakusten duela zenodako pertsona dan eta zenodako zenbat lezio utzi zizkigun. Eta bukatzeko esango dut nik telefono dei horiek ere faltan botako ditudala. Eskerrik asko.
siempre, fascismo nunca más. Lurpean ezur mendia, bizitzaren morroi eta mandataria, morroita marandataria. Bizitzak garamatzi arrastaka bere eskutik, hemen ez dago ez posta ez egun sentirik, beti gaur eta biharkatez lotuta bizitzaren bidetik, beti ere atzetik.
libertade. Dirudunek maiztxo dizkioten legek, Eleizaren bake, Eleizaren bake. Zuek ez dakizute zer den betikoan bizitzea, pausaleku bat ez dugula egunerokoan jarraitzea. Beharrezkoak ez gerala sentitzea, beharrezkoak ez gerala sentitzea. Gu zapalduta gagozeno, ez gara zoriontsu, ez gara zoriontsu. Kantu hau aditzen baduzute, ez esnatu ez urrik aldu, enaiz ez gara zoriontsu. Enaiz ez gara zoriontsu, enaiz ez gara zoriontsu. Enaiz ez gara zoriontsu. Hunkigarria abestia eta baita egoera ere. Hala ere, arratsaldeon esan behar, Sabinoren senide eta lagun guztioi. Arraroa, oso gogorra egingo zaigu, argitu zen hurrengo bileran zu ez egotea, Sabino. Ezer baino lehen, gure artean malkoak izango dira, zure falta beltatzeko. Zu gogoratzea izango da, memoriaren ariketa espontaneo bat, gure lehen topadan zu gabe. Entzutea zen zure jarrera irmoa, Sabino. Toki guztietara eramaten zenuena. Eta horrek edozeinengan hurbiltzen zituen. Erdizabalik egoten ziren leihoetara iristeko aukera emanez. Sorasaldiaren eta eztabaidaren zalea zinen, baina egoskorra bazinen baita ere, hori ere ezagutu genuen. Mundu guztiarekin berba egiteko prest. Neka ezina ideia baten atzetik. Naiz eta deserosoa gertatu. Eremu zailetan sartuz, zure senari jarraitzen zenion, korapiloen aurrean beti irtenbide berrien bila. Baina, a kontrakorriente ibiltzen etzen debaldekoa zuretzat. Askotan mina eragiten zizun, harimaz eta bihotzez egina baitzinen. Zure azken liburuaren izenburuak oso argi islatzen zuen zure nortasuna. Kritikak, autokritikak, keinuak eta zubiak. Zubigile zinen ofizioz, Sabino. Elkartasuna barrutik sortzen zitzaizun, berdin antimilitarismoan, zein mugimendu ekologistan, desobedientzia zibilean edo biktimen aitortzan. Guztietan sentituz eta pentsatuz ekiten zenion lanari. Jendea entzunez eta beti ere gizatasunez. Zure agenda gure garai teknologikoan bitxia zen. Folio bat tolestaturik eta bertan izki txikietan planifikatutako ekintzak eta egin beharrak ondo ordenaturik txukun. Zenbat parre egin ditugun horrekin. Sabino, ateatzak agenda, hurrengo bilera eguna jarri behar diauta, eta bere betaurreko borobil horiek altxatuz, begiratzen zion bere egun antolaketari. Betaurrekoak altxaturik baita ere irakurtzen zituen letra txikiko egunkari, liburu edo izkribuak.
begi zorrotzeko eta begirada panoramikoa zituen ikertzaile aparta zen. Euskal Herriko gatazkaren memoriaren inguruan, Sabino izan zen fitxategirik inteligenteena eta eskuzabalena. Horretan ere, maisu izan da guretzat eta beste askorentzat. Gure Sabinopedia. Ekintzaile nekaezina, lagun zintzoa eta pertsona bikaina. Hutsune izugarria utzi diguzu, Sabino. Zenbat ikasi dugun zurekin, Sabino, maite zaitugu, gurekin betiko, eskerrik asko. Hau jendetza. Bueno, gure aita etzen bidaia luzeak egiteko da. Sustraiak ondo errotutako zuhaitza izatea nahiago zuen, eta hala ere, Euskal Herriak alde zeharkatuak zituen, 11 aldiz zeharkatu ere. Euskal Herrietako bidaia horietako asko eta asko, elkarrekin egin genituen itoitzeko akanpadetara, gorraiztarrekin egotera, bardeetako martxara, Urdaibairen alde Gernikako manifestazioetara, edo herri urratsera. Eta bidaia horietako asko, nola ez, taberna edo txosna baten bueltan amaitzen genituen. Halakoetan, hau ere, nola ez, beti topatzen genuen ezagunen bat, eta beti, abesti bera, kantatzen ziguten. Nik uste, aita eta bi hori gehien kantatu diguten abestia dena. Aita semea tabernan daude. Sabinok beti modu berean erantzuten zuen, ohiko apaldia moldatuz. Ama alaba ere bai. Kantua, edozein kantu, mundua bera bezala, hobetzeko edo injustiziak emendatzeko baldin bada, aldatu egin behar delako. Horrela irakatsi zigun aitak. Bueno, eta zer ez ote dugun ikasi Garazita biok, Maixabel eta Sabinorekin, etxean asko dira ikasiak eta asko irakaspenak. Baina guzti horien artean, badago bat nire bizitzan oso presente izan dudana eta daukadana, eta hala esaten zuen. Egin ezazu, baina egin aurretik ezagutu aurrekoek egin zutena. Aitak egiten irakatsi zidan kantua, bizia eta mundua. Eta nork bere erara egiteko baita aurretik desegin behar izaten dela ere, errespetuz beti ere. Duela 8 urte edo, idatzi genuen eta segi aurrera liburua. Eta liburuaren zutoinaren Eduardo Galeanoren kondaira kontakizunak ezin argiago irudikatzen du aitaren irakaspen hau. Irakurriko dizuet. A orillas de otro mar, otro alfarero se retira en sus años tardíos. Se le nublan los ojos. Las manos le tiemblan, ha llegado la hora del adiós. Entonces ocurre la ceremonia de la iniciación. El alfarero viejo ofrece al alfarero joven su pieza mejor. Así manda la tradición entre los indios del noroeste de América. El artista que se va entrega su obra maestra al artista que se inicia. Y el alfarero joven no guarda esa vasija perfecta para contemplarla y admirarla, sino que la estrella contra el suelo, la rompe en 1000 pedacitos, recoge los pedacitos y los incorpora a su arcilla. Por cierto, aipatu dudan liburu honetako hitzaurrea aitak egin zuen, baina nahiago izan zuen ez sinatu, eta hau diot ohartarazteko uste duguna baina legatu handiagoa utzi digula segurenik. Aitak egiten, desegiten eta berriro egiten irakatsi zigun kantua, bizitza eta mundua. Erretiro hartu duen eltzegileak utzitako pieza ederra 1000 puskatxotan hautsi, puskatxoak bildu eta eskura dugun buztinarekin hasiz, eltze berri bat egiten. Baina ez hori bakarrik, kantua, bizitza eta mundua ona eta justua izan dadin, eltze barruan egosigarreko osagaiak ere utzi zizkigun. Empatia eta respetua, pertseberantzia, irudimena, umorea, noski eta batez ere, Gabizek aipatu duen bezala hasieran, koherentzia. Zeren gure aita
Zerbaitek ezaugarritzen baldin bazuen edo baldin badu, hori zalantzari gabe koherentzia da. Asko eta asko dira utzi dizkigun irakaspenak, eta horiek denak altzoan hartuta jarraituko dugu egiten kantua, bizitza eta mundua hobeagoa, justuagoa eta askeagoa. Gure aldetik, sendiaren aldetik, eskerrona ematea besterik ez, Maixabel eta Sabinori, eta eskerrona zuoi guztioi ematen ari zeraten babes eta maitasun guztiarengatik. Nire aldetik, lizentzia eta mandatu txiki bat Sabinoren bilobei. Para los navegantes con ganas de viento, la memoria es un puerto de partida, esan zuen poetak. Manex, Nora eta Martin, idatzi itzazue Aitonarekin bizitakoak orain, presente dituzuela. Aitonari sartutako ziriak, Aitonarekin egindako bihurrikeriak eta Aitonari ikasitakoak, utzi idatziak ez dira gutxi izan behar. Ez dakizu zenbat gustatuko litzaiokeen, ez dakizu zenbat eskertuko lukeen. Eskerrik asko berriro ere ematen ari zareten maitasun guztiagatik. Gaurkoa ez da azken kanta bat. Mundua zerraio aldatuko dugu eta kitxo. Seguiremos, aupa alegria eta gora bizipoza, gora bizitza. Gaur, beretzatain esanguratsua zen Gladisenea parkean, gizartea lor askotariko jendea bildu gara, gure lagunari agur esateko. Bai. Asko gara, Sabino ezagutzeko suertea izan dugunak. Eta eskertu nahi ditugu, bereziki, egunotan jaso ditugun maitasunezko mezuak eta babes eta laguntza eskaintzak. Hainbeste izan dira, ez baita posible izan denei merezitako arreta ematea. Horregatik, erakunde, elkarte zein norbanako guztiak gomidatzen zaituztegu, luzagabe Sabinori beste omenaldi osoago eta landuago bat prestatzeko ideia zaparradan parte hartzera hasi pentsatzen. Mila esker eta besarkada bana etorri zareten guztioi. Eta ekitaldi xume hau posible egin duzuen musikari, teknikari eta lagunei. Laizter arte beraz, eta zuri Sabino aur sekulako lagun. Beti arte, Sabino.
Thank